Mare, Jan Soma Barcelona. Ahora nire al jok o Paslanit. Aitu, nit auker. Meloi krema, dodai azpikoa. Aitu. Dau. Zaitezen behingoz. Desagertarazitako iragan baten preso eguna. Edu mese, tren hartu diot, ordu erdien edo helduko naiz. Italia per Cagliari Elmers delle ore 15:05. Erreportai honetan zehar, Euskal Herriko hainbat irudi ikusi ahal izango dituzue. Ondoren, Lisboa, Madrid, Sardeña, Barcelona, Girona, Palamós, Martorell, Ullastrell, Zaragoza, Tutera, eta tartean dauden hainbat lekutako irudiak ikusiko dituzue. Enbor Arnasaren 5. albuma prestatzeko azken kolaborazioak egiten ari garela ikusitako lekuen irudiak dituzue. Nire lehendabiziko aldia izan da Sardainan. Cagliari leku itzela iruditu zait, oso polita, kontrastez beterikoa. Aipatzekotan, pizzak aipatuko nituzke, bere itsasoa, eraikin zaharrak, eraikin berriagoak, eta bertako garagardoa ere aipatuko nuke. Aitu horre, haritz, arbol barrie, garagardo barril batetik loratu den. Hori moten dago ez da, garagardo barrilean, bai, garagardo barrileko lagoa dire bere. Aitu batxe, Cagliari taldearen estadioa, eta hemen alboan dago estadio bat. Hemen jolastu zen 1990ko Italiako mundiala. Eta da lehenko estadioa. Itxuroso, benetan. Aitu hemen ikusten da ondo. Estadio barria, eta lehenko estadioa nostei. El mundial, 90. Aitu hau da Cagliari taldearen zera, taberna, estadio alboan dagoena. Dau itxera polito. Ba hemen, osari.
Hora ederra. Zalantzez birrindu diren ideetan loratu dira ondorioak. Nondik irten horra oroimena apurturik dagoen zauri hori josi izan dadin argi. Beste egun bat gehiago Cagliarin. Bueno, bagoaz beste leku baterantza. Aste batzuk lehenago Madrilera joan ginen. Madrilek momentu batzutan teltsatu egiten hau. Badakizu. Euskaldunak Madril, Madril Euskaldunak beti dago berezia den zerbait. Madrilera joan baino egun batzu lehenago, Lisboara joan ginen. Mega ezekoak hainbatetan ikusita dauzkat. Kerrikin jere ikusita neukan Bilboan adibidez. Baina Matxinjez lehen da bizikoz ikusten nuen, eta horrek mugitu ninduen Lisboa ikustera. Hau ere kontraste handiko lekua da. Olha, porque eu acabo de mostrar mais a questão do nosso está tudo bem e agora Ahí tú sétala a 2 pies. Creo que sería un tío más conducir una. Heldu nahi nuke ulermen alegeren bidera. Iglesias. Alle ore 7:41. Trenitalia vi augura buon viaggio. La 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 la, la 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 la. Egun gutxi geratzen ziren Kataluniarako hegazkina hartzeko. Aurten, Gijonen ere egonda nago. Scorpions taldea lehen da bizikoz ikustera joan nintzen ara. Eta bide batez, bizitatu egin nuen bidea. Erakutsia dago
Ze asmo dauen zuretzat. Gijon eta gero Arantzazura joan nintzen. Mendi apur bat egitera. Eta lasaitasunez egotera. Hi Nike, here's on brown and corrosivo explícito headquarters. Oristano bizitatzea ez egoen nire asmoen barruan. Nire asmoa iparraldera joatea zen, Lalgerrera. Jakin izan banu, Lalgerretik hartuko nuen Kataluniarako bueltako bidaia. Baina enekien, orduan Cagliarira itzuli behar nintzen. Oristanon geratu nintzen, trenen gerba zegoelako, eta horrek ez zidan albidetzen Lalgerrera bidaiatzea. Leku ikusgarria ere, Oristano. Hemen tremendozko egune da. Disembarkation will be in groups of 5 rows. Once the seatbelt sign is off, please remain in your seats until instructed by the cabin crew. Jendetza, Zela. Lausotuta banekien olako zerbait zela. Grabatzen duela aurrera egiteko saiakera. Zer da hau? Arlem el Català, visca el Barça, visca Catalunya, visca la Pobla. Cagliarik esportu fitxetan, Barça joak azordo egiten doa oin, orduko zezen bakie, hau gara dutako. Barça beti iruditu izan zait, talde maitagarri bat. Mundu mailan daukan garrantziaz gain, eta daukan kalitateaz gain, Kataluniarekiko daukan lotura gogor hori eta Katalanarekiko daukan loturak beti ditu izan dit arreta.
Horrez gain, txikitatik beti ezagutu izan ditut bere jokalariak. Hasita Cruyfetik, Koeman, Bakero, Txiki Begiristain, Laudrup, Lopetegi bera, eta geroago etorri ziren Patrick Kluivert, Rivaldo, Ronaldinho, De Boer anaiak, eta geroago etorri ziren Messi, Puyol, eta gaur egun daudenetaraino beti iruditu zen zait magia berezia daukan talde batela. Gaur egun nesken taldeak ere punta-puntako futbola egiten du. Hor dauzkazue Alexia, Mapi León eta beste jokalari on asko. S'il·lumina tot, m'emociona i tot, perquè són molts anys al club, aquest dia me l'emportaré per sempre, la veritat. Com sembla que des de petit tothom vol complir. Seria el somni de la meva vida. Un somni que se'm va fer realitat i ja vaig poder.
Però... Una llengua és infinitament més que una eina de comunicació i prou. I els que ens diuen no, la llengua és només una eina de comunicació saben que no és veritat, perquè ells no canviarien de llengua, no abandonarien la seva llengua per això, perquè saben, i tenen raó, que una llengua és molt més que una eina de comunicació. Però esclar, molta gent diu, no, però jo m'adapto. Em sap greu dir, no és adaptació, és obediència. És obediència a la manca d'abans. Minaren irla ondara, norbait etorriko alda. Hemen bata sendatzen duenak bestea gaixotzen duta. Minaren irla ondara. Da hemendik urrundu nazala. Urteak dira guztia amaitu zela. Heldu nahi nuke ulermena legeen bidera. La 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 la, la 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 la. Ulermena legeen bidera. Nekatu nintzen, asko eman da ezer ez jasotzen. Da faltsukeri guzti hortan, ia desagertu nintzen. Ia desagertu nintzen. Arratsalde bakoitzean, gau erraldo denean, ilargiaz batera, Ja he arribat. Estic al costat de la meva llitera. Aitu, dit auker. Meloi crema, rodai azpikoa. Aitu. Dau. Ja som a Barcelona. Ahora aniré al lloc on passes la nit. Ja he arribat. Estic al costat de la meva llitera. And I'm a bigger turkey, so from what I understand, I can get like a cheap card, which... Bartzelonan egon nintzen bigarren egunean, Grazian lo egin nuen. Handik, Güell Parkera joan nintzen. 10 urte baino gehiago ziren Güell Parkea bizitatzen ez nuela. Zehazki, AC/DCk Bartzelonan jo zuen aldi hartatik enuen Güell Parkea bizitatzen. Leku ikusgarria da. Gainera, egun eguzkitsu ederra egin zuen.
Hau? Gertakarien kronologia, sahiesgarri den guztia, borondate hori denean. Zauri berberek traumatzen dituzte. Argia izan da. Berri zuen argia. Argia. Zurbil zeuden. Ez zitzaidan ezero erigururatu. Zure onera etor zintezen. Gure onera etor gintezen. Zure onera etor zintezen. Ez begiratu gehiago inotasun horri ez begiratu. Iezbide berriz argituko du nopaiten, berriz argituko du nopaiten. Ez tarditzeko izango, ez baita sekula itzuli nahi. Ez dira itzuliko, joan daitezela ba, betiko. Nekea giota, aspaldi luzean bezala. Gure bizitzetako kapitulurik ilunena, gerabedi liburuetan, eta argi daitezela zauriago. Ez dute itzuli nahi, ez tarritzekoa. Ez dute itzuli nahi berriro. Zauri berberek traumaturik. Zauri berberek traumatzen dituzte. Zauri berberek dauzkate traumaturik. Traumaturik eta loturik. Ama, zelan doa goiza, ni hemen apuru bete guzti hartuten. Ondino itxon bihot, ze jentea daukoan nilo ingoten gelan eta aldaketa inarte ba emetik. Bueno, egun hona da, basik. Lunas, Ulastrelen Tropical Riot jaialdia ospatu zen. Bertara hurbildu nintzen, batez ere, Brigade Loko, Tropa do Karaio, Evaristoren talde berria, eta Bull Brigade ikustera. Baina kodigo neurotikok ere harritu egin ninduen.
plaza, Mexiko eta Euskal Herria elkar lanean. Kaleak dituen bete. Euskaldunok gure aitasun ileskorren oroipenean bildu gara hemen gure legea gorde nahi dugula erakusteko. Zaragozatik Literarako trena hartu nuen. Bertan dauzka sustraiak. Eta niretzat sustraiak oso garrantzitsua diren kontu bat da. Erronkariera, zaitzuera, bizarralea eta tutera, negan zaude urrukasunean, alaitzen naizu bat naizenean. Amarugarren mendean, antxundartxuaren garaian, Nafar erresumak itxasoa zeukan, baita Gasteizta Donostia. Bizkaira heltzen zen bere kostaldera, artean orain Bilbo fundatu zegoela. Bera gogoratzeko arran hobetza duen izkutuarekin, Twitteran dagoera jarri, garai horren adierak jarri, orduen musulman judu eta kristau. Herri berako herriontan bera du antzoiak intxua, ikusi nahi ez gero bizitatu atarrabian.
Egunon, bueno, topa dut hemen, Arbasoen etxea. Mentxe dau, ez loko aldiz hemen.